goizeko 8:37 minutu, Pegasus auziak ez du inor axolagabe utzi, zelatatuak izan direnak noski, baita orain ezagutara eman direnen artean ez dagoenik ere. Me hablaba usted de todo el tema de escuchas, etcétera, etcétera, la utilización de policía, etcétera. Dice que nosotros no hemos sido objeto de escucha. ¿Está usted tan seguro? ¿Tiene usted la certeza? Porque yo no, ¿eh? Yo siempre saludo al sargento Povedilla y al cabo Romerales cada vez que hablo por teléfono, por si las moscas. EAJ-ko diputatu Aitor Esteban entzun dugu espioitza zizketan, erdi txantxatan entzun dugu korte honetan, onartutak gaiak duen seriotasun eta suposatzen duen larritasuna, egonda hori justifikatu duenik ordea. Líderes independentistas catalanes supuestamente espiados por los servicios de inteligencia españoles. ¿Y dónde está el problema? ¿Que les han espiado? Poco. Poco les han espiado. Ultraeskuinak edozein aukera baliatzen du balore demokratikoen aurka egiteko. Kontua da, berria ez izanagatik ere, erabateko larritasunakoa dela, ordezkari zibil zein politikoak zelatatzea, eta horren erakusle, atzo Espainiako Kongresuko Gobernuaren kontrol saioan gutxienez, 7 galdera eragin zituela Pegasus auziak. Horietako bat EH Bildurena, Jon Iñarritu galdetu zion Felix Bolaños ministroari, ia jakitun zen ministerioren batek, edo horietako organuren batek, ba otezu en implicaciónik espioitza kasuetan, hauxe Bolañosen erantzuna. Mire, estamos hablando de un tema muy serio y precisamente por eso el gobierno ya ha anunciado medidas que ya se están implementando. La finalidad de todas ellas es esclarecer la verdad, es que podamos demostrar que nuestras instituciones democráticas y los órganos del Estado actúan conforme a derecho. Me alegra que valore que hemos dado un paso adelante, porque lo es. Mertxe Aizpurua, EH Bilduko bozera malea, Espainiako Kongresuan egun onda izula. Egunan. Lekoa da, Felix Bolaños ministroak emandako erantzuna? Ez da balekoa, ze azken finean ez zuen erantzunik eman, hemen galdetzen zitzaiona zen, ea nork agindu zuen, argipenak behar zirela, eta bueno, horrelako estaldura baten aurrean gaude, nunbait fidatu behar gara estatuak edo gobernuak ondo egin dituela gauzak, baino horrekin ez da nahikoa, noski ez dela nahikoa, ez gu eskatzen ari gara hasieratik ikerketa batzorde bat irekitzea gai honekin, gauzak argitu egin behar dira, nork egin zituen, noren aginduz egin ziren eta nola egin ziren eta zeren baitan hartu ziren erabaki horiek espioitza egitea hainbat personei, eta orain arte gobernuak ez du ezertxo ere argitu, ez hor prozedura desberdinak erabili dituzte edo trikimailu desberdinak, hasieran danari uko egitea izan zen beperaien jarrera, geroztik modulatu egin zuten eta orain arte argipen argirik ez eta erantzunik ere ez, egia esan, beraz horrelako tamaina honetako eskandalu baten aurrean gaudenez, gobernuak beste zerbait egin ahal zezaken ez, eta gutxienez arduratuta dagoela adierazi, eta ez da hori ere ez digute esan orain arte. Esan dugu atzoko egunean gutxienez 7 galdera eragin zituela espioitzaren auzi honek, Pedro Sánchez presidentea bera eta gutxienez 2 ministro ere entzun genituen horren inguruko galderak erantzunez, horien artean Margarita Robles defentsa ministroa entzungo dugu. ¿Qué tiene que hacer un estado? ¿Qué tiene que hacer un gobierno cuando alguien vulnera la Constitución? Cuando alguien declara la independencia. Cuando alguien galdetzen zuen zer egin behar duen estatu batek, gobernu batek independentzia aldarrikatzen duenean, zuri egingo dizut, zuri luzatuko dizute galdera, zer egin beharko luke gobernu horrek, Mertxe? Bueno, komunitate bat horrela independentzia aldarrikatzen duenean, gehiengo sozial badagoenean, gutxienez entzun eta kontutan hartu eta bide eman, ez, aldarrikapen hori egin beharko luke gobernu batek, demokrazian sinisten baldin badu. Ezinezkoa dena da justifikatzea horregatik, eta hori egin zuen Margarita Roblesek azkenean, hiru palau galdera zituen segidan, eta badirudi azkeneko galderan ja argudio hori gabe geratu zela, eta segurazki etzan bere asmoa izango, baino nolabait justifikatu egin zen espioitza kasu hoiek egon ahal izatea, eta gainera eman zuen aditzera
guzti horrek, gai horiek, ba, independentziaren alde lan egiteak adibidez, justifikatzen zuela, ez? Hori lege aldetik hainbat aldiz aipatu duten legea betetzen duela gobernu honek, ze lelo horrekin ibili dira aste osoan zehar gai honekin, ba, horrek adierazten duena da, ez da legea ere ez dutela betetzen, horrela bada, ze legeak ez du baimentzen gai hoiengatikan espioitza kasuak matera. Egia esatera, tonu nahiko ambiguarekin edo apur bat desafiatzailearekin entzun genuen eren egun senatuan Margarita Robles, atzokoan baita ere kongresuan, ez dakit tonu horretatik nolabait aldendu nahian edo entzun ote genuen Pedro Sánchez presidentea edo susmori dugu, ez dakit elkarrizketarako eskua luzatu nahian edo atzeman duzuen gobernu nua azken orduetan? Bueno, atzo guk bilera euki genuen, hainbat alderdiek, espiritza kasuak izan ditugun alderdi edo talde parlamentarioek bildu ginean batetekin, Meritxell batet, lehendakariarekin, presidentarekin hemengo parlamentuarena. Bueno, berak bere borondate osoa eskaini zuen laguntzarako, baina, nik uste hor funtzean dagoena dela, ez dutela errekonozitu nahi edo ez dutela errekonozitzen hemen espioitza kasuak eman direla eta estatuak eman ditula, hau da nolabai denbora guztian egiten zuena zen bideak ireki eta diputatuok ikusi nahi barin baditugu edo hemengo zerbitzuen arabera ikusi nahi badu aztertu nahi barin baditugu guri mugikorrak jakiteko ia infektatuta dauden ala ez, ba hemengo zerbitzuak eskaini, baina horrek ez du azken finean hori litzateke, ba ez dakit horrako jakeo normal bat egongo balitz, ba hori argitzeko, baino hau ez da jakeo normal bat. Pegasus tresna hau bakarrikan estatuek erosi dezakete eta hor dago gakoa, eta bueno, hortik aurrea pixka bat lausotu egin nahi da eta kamuflatu egin nahi da penetazko arazoa zein denez, baino men arazoa eta gako nagusia hori da, ez? Estatuak bakarrik erosi dezakeela erramienta hau, tresna hau, eta hemen argipenak behar direla eta hori guztia argitu behar dela, eta bestela pues horrela egongo era eta noski mesfidantza noski dagoela gure aldetik, eta bueno, bai, hitz onak, baino esaten dizut ere muga hoiekin, ez, azken finean ez balin bada onartzen hau, estatu batek egin duela eta ikerketa serio bat egitea, ba ez du ezartarako balio izango, ez. Justu, eta Meritxell bat eta aipatu duzula aprobetxatuz, esan dute, ez, botzera malen batzordera eramango dutela, sekretu ofizialen batzorde hori eratzeko proposamena, nahiko luketela alderdi guztiek bertan ordezkaritza izatea, ez dakit proposamena bera zer iruditzen zaizuen eta konponduko aluken, zeo zer? Bai, hori gaur bozkatuko da, hori izan da, nolabait, keinu bat bezala adierazteko, ez dakit edo balantzaren beste aldean kontrapesu bezala jartzeko, baino egia dena da, ondo iruditzen zaigu ze batzorde hori eratu egin behartzen hasieratik, legegintzaldiaren hasieratik, etzen egin PPek eta Boxek ukatu egiten zutelako U eta RC bertan egotea, egoera era bat antidemokratikoa eta normala zen, baina bueno, beste modu batez eskaini da aukera gaurko plenoan, bigarren pleno bat egongo da gaurkoa bukatzen danaren ondoren, eta hor pentsatzeko da aterako dela batzorde hori eta eratuta geratuko dela. Dena dela, batzorde horren mugak izugarriak dira, batzorde horretan ez da informazio zehatza ematen, handik ere hor esaten diren gauzetaz, gero legez ezin dezu ezertxo ere kontatu, hortik kanpora, beraz, eta gero daukagu, aspalditik, hainbat, frankismo garaitik dagoen sekretu ofizialen lege horrek dana mugatu egiten duena, eta nolabaiteko arresiak eta arresi babesleak estatuarentza jartzen dituena, ez inguruan, beraz ezer gutxirako balio duen batzorde bada, ez du balio.
realmente. Bueno, hori izango da beraz gaur bozkatuko den kontuetako bat, baina bozkatuko den beste bat izango da gobernuak kongresura eramango duen Ukrainako gerraren ondorioei aurre egiteko dekretua hasiera batean, izan ere ideadoki da azken orduetan dekretu gisa baino lege proposamen gisa eramango ote duen PPek eskatzen zuen moduan, izan ere ez dakit, ba azken orduetan ikusita eta batez ere Pegasus auziari lotuta eman dituen erantzunak iradoki dute alderdiren batzuk, investidura saio albidetu zuten alderdietako batzuk zalantzan dutela babes hori. Ez dakit baduzuen hau bai estatzerik, alegia azkenean lege proposamen gisa tramiteatuko ote den, eta edozein kasutan zer egin asmo duen EH Bilduko horren inguruan. Bai, lege proiektu gisa tramitatuko da, eta hori etzen bakarrikan alderri popularrak egindako eskaera, alderri askok egin genuen, guk ere horrela eskatu diegu gobernuari, eta atzo guri adierazi ziguten, bai ez ziguratu ziguten, horrela tramitatuko dela, eta beraz, ondo dago, guk dekretu hau plantatu zanean, edo aurkeztu zanean, esan genuen, emendakinak sartu behar zirela, eta hobetu egin behar dekretua bera, hobetzen zuten hainbat neurri, falta motatzen genituela, egiturazko neurriak batez ere, eta beste batzuk ere errexak dianak implementatzen eta sartzen, eta egin beharrekoa zela, beraz ondo iruditzen zaigu lege proiektu bezala tramitatzea, beharrezkoa zelako, eta gure asmoa badelako, onartzen balin bada, ba, hobetzea, ze hobetzeko margena badago, eta aprobetxatu egin behar da, eta egin behar da, ez, ardura kontua da. Bestalde, gure posizioa gaurko plenoan adieraziko dugu, zein den, ez dugu ezer aurreratuko, hemendi gutxira izango da, ordu bete, pare bat ordu izango ja gehien jota, gure interbentzioa, eta hor azalduko dugu zein den gure posizioa. Egia da gobernuak edo PSOEk kasu honetan ez duela oso erresa jarri babesa ematea horrelako, ba, eskandalu honekin piztu diren alarma guztiak ez ditu itzali, eta segurazki hori da momentu honetan gobernuak egiten ari den akatsik handiena, ez? Ardura hori ez hartzea eta nolabait esateko minus balore hartzea edo gutxiestea honen garrantzia, eta segurazki pentsatu zuen bere garaian hau piztu zenean edo sortu zenean hiru eguneko kontua izango zela eta estali egingo zela beste gauzekin, baina badaude gauza batzuk hain errex estaltzen ez direnak eta prest ez gaudenak ez estaltzeko, beraz agian egia da esaten duenean gobernuak alderdi popularraren garaian balin bada eta erosi balin bazuten, zeiniz ez dute hau onartzen, baina horrela balitz ere alderdi popularren garaikoan garaian erositako tresna bat izan zela Pegasus hau, baina egia da gero zelatatuak izan direla ja PSOE gobernuan zegoenean, beraz hemen ezin dira eskua garbitu eta ezin da beste alde batetara begiratu, eta egia da gauzak erreztu, ordez gero eta zailago jartzen dituztela deklarazio horiek, orain dela gutxi entzun jarri dituzuen deklarazio horiek Margarita Roblesenak bezala, ez, bai kongresuan eta baita senatuan ere eraneun botazitunak benetan argiagarriak eta kezkagarriak dira. Bukatze aldera Mertxe Lentxagoa aipatu duzuloako nolabait ere badagoela nolabaiteko mesfidantza ez da gobernuarekiko, ez dakit zentzu horretan bere momentuan investidura abiatu alizan zuen bloke hori hautsita ote dagoen, blokerik baldin badago gaurkoz, edota bere garaian gobernuarekiko azaldu zenuten konfidantza hori kako txartean agortutzat edo eman daiteken. Bueno, ez nik ez nuke izango hautsita dagoenik. Hoiek dira jaiz potoloegiak eta erabaki garrantzitsuegiak horrela ez hain arrex botatzeko. Ez dago hautsita, baino egia da gauza hauek nolabaiteko zirrikituak irekitzen dituztela eta zaila egiten digutela aurrera egitea bide honetan, gure nahia eta gure borondatea da gobernu honek iraun dezan, ze bueno, dagoen alternatiba horren ordez badakigu zein den, baina horrek ez du dana justifikatzen
eta horrek ez du dana babesten, ez? Hori sartu hartzaio buruan gobernu honi, eta zaindu egin behar duela ere inbestidura posibilitatu zuen talde guzti horiek edo gehiengo hori, eta zaindu egin behar duela eta ulertu behar du hori horrela ez dela egiten, ba gehiengo hori osatzen duten hainbat alderdiak espioitzara sometituak izaten balin badira hori, eta badirudi ba ez dula aintzat hartzen edo behintzat dauzkan loturak ez diotela usten hain garbi adierazten guzti hau, ez? Ba beraz pausoak eman behar ditu, hemen betiko kontuan gaude, ez? Demokrazia eta estatu demokratiko batean biziko bagina beste egoera batetan egongo ginateke hainbat alorretan, frankismoa oraindikan oso sartuta dago hemengo egituretan, estatuko egituretan, eta gertatzen den guzti hori horren adibidea da, ez? Azken finean, orain gobernua jokatzen ari da funtzean, ba, lehen egiten zen bezala, orain dela urte batzuk egiten zen bezala, ez? Frankismoaren garaian, dana estali, hemen ez da ezer gertatzen, ukatzen dut evidentea dena, eta horrela ba ezin da, eta pausoak eman behar ditu, ze estatua demokratizatu nahi balin bada pauso hiek ere eman behar dira alorroietan ere. Ba, 7 minutu goizeko 9:00 abiatzearre osoko bilkura Espainiako Diputatuen Kongresuan, hemen agurtzen gara, Mertxe Aizpurua, EH Bildu, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei.